Nire aurkezpena hasi aurretik, agian egokia da ematea horrelako argazki azkar bat, nire 15 urteak Erresuma Batuan zertan ibili naizen, pixka bat testuingurua ulertzeko, Mikelek esan duen bezala, hango joerak eta han dauden aurrerapenak gero nola ekarri ona. Daramatzatan ia 15 urte, eta horrela labur-labur gauza esanguratsuenak kontatzeko. 10 urte eman nituen BBC etxean lanean, noski mundu mailan erreferentzia da, etxe hori, eta izan nuen zortea eta privilegioan asko ikasteko, eta egin nituen 6 lanpostu ezberdin 10 urtetan, beti estrategia komertzial eta joint venture edo partnership inguruan. Gero baita ere eman nituen 10 urteetatik 4 urte, zuzendaria izan nintzen 3 enpresetakoa, BBC ordezkatuz beraien batzorde ejekutiboan, eta hauek ziren enpresak doako telebistaren eremuan ari zirenak pausoak ematen, plataformak eskaintzen. Gero, baita ere izan nuen zortea BBC barruan definitzeko eta gidatzeko BBC-k aurrera begira, 10-15 urte aurrera begira, ze estrategia zituen bai irratiaren eremuan eta telebistaren eremuan. Eta horrek eman zidan aukera, ez bakarrik BBC-ko hango langileekin lan egiteko, merkatura begiratu, Erresuma Batuan, baita ere kanpoan, zeuden eragile berriak, telebista pribatuak, merkatuan sartzen ari ziren enpresa berriak, Amazon eta Google eta Netflix eta antzekoekin lan egiteko. Eta duela 4 hilabete aukera sortu zitzaidan Sky etxean, eta ara eman nuen saltoa. Sky etxea Europa mailan aitzindaria izaten ari da, hainbat alorretan, batez ere telebistaren eta teknologia berrien eremuan. Eta Erresuma Batuan bertan 11 milioi etxe bizitzek aukeratzen dute Skyen zerbitzua, eta indar handiz ari da etorkizunera begira aurrerapen asko egiten. Ni Sky naiz estrategia zuzendaria 10.000 pertsona dituen sail batean, etorkizunera begira bere zeroekin eta Skyk zerbitzua eskaintzen dituen etxe bizitzekin harreman hori nola hobetu, zer zerbitzu eskaini eta gaur kontatuko dizuet pixka bat zerbitzu horien inguruan. Eta horre guztiak hola laburtuz eta ez gehiago luzatzeko, eman dit oso perspektiba argia Erresuma Batuari buruz, merkatuan ze joera dauden, zein diren erronkak eta zein diren eragile nagusiak. Baina aldi berean, orain pixka bat kanpoan egoteak, eta orain pixka eta alde pertsonalagoan hitz eginez, kritikoago egin hau etxera begira, eta azken finean, kanpoan zaudenean ikusten dituzu gauza batzuk, hemen bazaude ezinezkoa dela ohartzea. Eta kritikoa esaten dudanean, esan nahi dut, niri benetan axola zait hemen zer gertatzen den, orduan kritikotasun hori oraindik garrantzitsuagoa da. Mikelek esan duen bezala, nolabait sentitzen dut erantzukizun bat han ikasitakoak edo han ikusitakoak hona ekartzeko. Eta gaur egingo dituan behaketa batzuk agian izango dute provokazio edo kritika ukitu hori, baina ez testuinguru horretan ikusi. Eta zerbait ikasi badut da kultura anglosajoiak baduela gureak baino autokritikarako askoz abilezia eta gaitasun handiagoa, eta agian guk ere ikasi beharko genuke gure burari kritika egiten batzuetan. Eta hasi aurretik, eta hori oso anglosajoia da, baina egin behar dut adierazpen bat. Gaur azalduko ditudan iritziak eta ikuspuntuan nirea dira, ez dira BBC-renak edo ez dira Sky etxearenak. Nik esan dizudan 15 urtetako esperientziak eman didan perspektiba horiek kontatuko ditut, baina hori argitzea garrantzitsua da nire kontratuak dituan kontratetekin baita ere bateragarri izateko. Eta, hasi gaitezen, Erresuma Batua lehenengoa izan da ikusentzunezkoen merkatuan arlo askotan, historia berdina askotan errepikatu da. 1925 urtean hasi ziren lehenengo telebista emisioak, gero ere Erresuma Batua, BBC-ren indarrarekin noski, irrati digitalaren aitzindaria izan zen, hori lantzatzerakoan. Nan Muinton emakume hau izan zen, lehenengo emakumea munduan albistegiak ematen, 1958 urtean. Eta beste aurrerapen asko baita ere, horra aipatzen dute definizio altuko eremuan, telebistan orokorrean BBC-k asko bultzatu ditu aurrerapen horiek. Eta horrek zalantzarik gabe sortu ditu
lan egiteko eta kultura mota jakin bat sortu du horrek. Eta beti kontatzen dut, jendeak galdetzen didanean, nolakoa da BBC lan egitea. Eta nik lehenengo gunetan hasi nintzenean zerbaitek harritu ninduen, inoiz ikusi gabe neukan. Jendearen pasioa, jendeari benetan axola zaio marka, sentitzen da identifikatuta, eta benetan dauka konpromiso handia emaitza honak emateko. Horrek oinarrizko gauza bada, baina horrek oso dinamika ezberdinak sortzen ditu lan egiterako moduan. Orduan ilusioa sortzen du, beste motivazio bat, eta hortik asko ikasi dut. Baita ere, badago askotan joera hemen eta leku guztietan konparazioetarako, eta ni pertsonalki gorrotu ditu konparazioak, beti ere ez baldin badago testuinguru berdinean ez dutelako ezertarako balio, ez? Baina esaten da BBC hau egiten ari da, eta zergatik guk ere ez dugu hori egiten. Eta horrek askotan ez du funtzionatzen, atzetik dagoen testuinguru eta marko guzti hori ez delako konparagarria beste inongo lekutan. Baina oinarrizko gauza batzuk, lehen aipatzen nuena, jendearen jarrerak, motivazioak, nola antolatzen diren, estrategiak egiteko moduak, horiek berdinak dira hemen, han eta leku guztietan. Orduan, hortaz arituko naiz gaur pixka bat. Eta, arrainen analogia batekin hasiko naiz. Eta hemen arrainontzi honetan ikusten dituzue BBC eta beste bi telebista publikoak Erresuma Batuan. Tradizionalki, hauei hirurek ziren indar fuertenak, hango merkatuan. Eta ikusten duzu hor BBC arrainik handiena dela arrainontzi honetan. Tamaina arrainena da iaz izan zituzten diru sarreren proportzionala da. Horre izan dezazuen gutxi gara bera referentzia hori. Baina sartzen baldin baditugu... hori ez, pasatu naiz, etxoen barkatu. Ja, izurratu dizu ez, hori sorpresa guztia. Hemen sartu ditut Erresuma Batuko eragile pribatuak, enpresa pribatu garrantzitsuenak telebistaren arloan, Sky eta BT eta Virgin Media. Eta ia ikusten duzu arrainen tamaina handituz duala. Skyk bakarrik iaz €1 libera gastatu zituen Inglaterrako ligako futbol eskubidetan. €1 libera hori da 10 aldiz EITB-ren aurrekontu guztia eta bakarrik Inglaterrako futbol eskubidetan. Txapeldunen liga kontutan hartu ezkero, ia EITB-ren aurrekonta baino 20 aldiz gehiago. Eta bakarrik edukietan eta bakarrik futbolean. Orduan, jakin dezazuen ze eskala diferentetaz ari garen hemen. Baina behin internet sartzen denean, muga guztiak hautsi egiten dira, eta dauzkagu, orain daukaguan merkatuan kompetentzia ondituzua. Eta daukagu, erronka berriak ekartzen dizkigutea Ameriketatik datozen etxe guzti hauek, beraien edukiak jendeari eskaintzerakoan. Ia ez da hau arrainontzi bat, ia itxaso bihurtzen hasi da, eta kompetentzia ondituzua. Orduan, BBC-rentzat bakarrik, panorama hau ikustean, presio handia dago, eta lan egiteko modu ezberdinak eta estrategia ezberdinak planteatzen hasi behar dira. Eta azkenik daude, guk deitzen diegunak teknologia erraldoiak, edo Amazon eta Apple eta Googleen antzekoak. Hauek orain sartzen ari dira oso indartsu, telebistaren arloan ez bakarrik edukiekin, plataformak eskaintzen, beste aukera batzuk eskaintzen. Orduan ikusten duzu, Appleen ondoan BBC ez da ikusi ere egiten. Orduan ni testuinguru honetan ari naiz lanean, erronka hauekin, erronka hau dauzkaguna, berez pertsona oso optimista naiz, eta pentsatzen dut, guk testuinguru honekin Inglaterran aurrera baldimagoaz Euskal Herrian zerbait egin dezakegu, beste mota bateko erronkekin, baina horrek behintzat han ikasitakoak hona ekartzea, eta hemen zerbait aurrera egitea posible dela beti pentsatzen dut. Orduan horregatik nago hemen. Azkar kontatu nahi dizuet, konparatuz duela 10 urte hor bideoan azaltzen bezala zema gauza ari diren aldatzen. Eta 3 faktore nagusi nire ikuspuntuz eta esperientziaren arabera ari dira markatzen transformaziorik garrantzitsuena. Dagoeneko aurreko diapositiban, aipatu dut merkatuaren konpetizioa zer lehia dagoen, duela 10 urte 2 edo 3 eragile nagusi zeuden Inglaterran, eta orain munduko eragile guztia daude, presioa globala da, eta horrek beste negozio modelo batzuk eta beste estrategia batzuk jartzen ditu. Duela 10 urte internet irekian eskaintzen ziren eduki gehienak.
Eta orain aldiz, Inglaterran dauden 25 milioi etxeetatik, etxeen erdiak hilabetero ordaintzen du gutxienez 60 librea telebista edukiak ikusteko eta edo irrati edukiak kontsumitzeko. Horrek berriro ere sortzen ditu presio ezberdinak, modelo berriak sortzeko beharra. Eta hau guztia zer da? Konplexuagoa da dena. Konplexuagoa da dauden araudien inguruan, konplexuagoa da erabili behar diren estrategien inguruan, eta orain dela 10 urte formatzo gutxi batzuk, eduki gutxi batzuk aurkitzea oso erreza zen bezala, orain daukagu gailuen fragmentazioa, eduki guztiak daude ez telebistan bakarrik, gure telefonetan, tabletetan, leku guztietan daude eskuragarri, eta batez ere gaur kontatuko duena da, kontrol hori nola dago asoziazioa edukiak bidaltzen dituaren artean eta kontsumitzen dituaren artean. Baina askotan ez daukazu izan beharrik, arrainen analogiara itzuliko naiz, askotan ez daukazu arrain handi bat izan beharrik hor zurrunbilo asko sortzeko. Netflixen efektua izugarria izan da Erresuma Batuan. Duela 5 urte lantzatu zen, uste dut hemen eta Espainian duela urtebete edo 2 urte. Orduan, Mikelek aipatu bezala badago 2-3 urteko diferentzia hori. Eta Netflix egia dagoeneko hor ikusten baldin baduz hor hemen azaltzen dudan grafiko honetan, Estatu Batuetako profilari ja aurre hartzen nahi zaio. Egindako estadistika baten arabera, iaz, estadistika horretan parte hartu zuten jendearen erdiak inoiz Netflixen eduki bat ikusi zuen. Eta Netflixek ez ditu lurraldeka beraien emaitzak argitara ematen, baina, ulertzen den arabera, 7 milioi etxek daukate beraiek suskripzioa Netflixekin. Eta zein izan dira Netflix eta Netflixen arrakastaren eragile nagusiak edo arrazoi nagusiak? Eta nik askotan erabiltzen dute 3 gauzen erregela hori, baina 3 gauza izan dira Netflixen gauz kontuan. Lehenengo, edukiona dituzte. Dirua daukate eta inbertitu dute mundu mailako eduki osonak erosten. Eta horrek hasteko jendearen erakargarritasun hori irekitzen du. Gero bigarren, sinpletasuna. Netflix daukan edonork, telebistara joaten da, eta badaki oso erraza da edukia bilatzea, oso erraza da konektatzea, oso erraza da baja ematea. Orduan, edozein negoziotan, eta hori hasi dut BBC-en eta orain Skyen, gaitasun hori zerbait sinplea enfokatzeko gauza 2-3 gauza argietan eta aurrera egin hori ezinbestekoa da arrakastarako. Eta hirugarren gauza pertsonalizazioa. Azkenean, internet bidezko telebista bada, eta daukate aukera pertsona bakoitzari beraien erara egokituta dagoen edukiak eskaintzeko. 3 gauza horiek, sinpletasuna, pertsonalizazioa, eta edukionak gaur entzungo dituzue nahiko sarritan nire aurkezpenean. Beraz, konturatzen hasiko zarete Erresuma Batuko merkatuan ez dela nahikoa edukionak edukitzea. BBC benetan erronka handiak sufritzen ari da une honetan. Lehen duela 10 urte zituen edukiak nahikoak ziren, jendearen gana iristeko, eta nolabait marka hori sendotzeko, orain ja ez da nahikoa. Zer espero dugu guk han Erresuma Batuan? Espero dugu esperientziak dauka garantzia. Eta hemen adibide batzuk jartzen dizue, jendeak zer espektatiba sortu dituen, jendeak edukiak jasotzen dituenean, edo telebista batetik, edo edukiak zabaltzen dituen etxe batetik. Jendeak jakin nahi du, beraiek ja badakite, zer eta noiz ikusi nahi duten edukia jakin behar dituela etxeak. Modelo hori denentzako eduki berdinak bidaltzenen hori atzean gelditu da. Gero baita ere guk jakin nahi dugu, gure denboran eta gure terminoetan nahi dugu etxe horrekin hitz egin. Nik arazoa baldin badaukat, nahi baldin badut eduki gehiago ikusi, edo kontratua moztu nahi baldin badut, nik nahi dudan unean egingo dut hori. Eta askotan ez dut hitz egin nahi beraiekin, mezuz egin nahiko dut eta hori erreza izan beharko da. Eta orduan espektatiba guzti hauek, hemen adibide batzu daude, baina esperientzia horretan ari gara enfokatzen. Nola egin behar dut eta nire lanaren oinarri sendoetako bada orain, aurrera begira, hemendik 2-3 urtetara,
nola eskaini behar du Sky etxeak esperientzia hoberena, merkatuan dagoen esperientzia hoberena. Eta esperientzia hori asko aberasten duen gauza bat da ahotsa robotak sartu zaizkigu etxean. Amazon etxeak Alexa sartu du gure etxean, eta bani etxera iristen ezenean, berak telebista pizten du, salako argiak pizten dizkit, galdetzen diot zer dago gaur gauean telebistan, eta esaten dit gaur gauean zer dagoen telebistan, esaten diot nik zer erosketa egin nahi dudan, eta berak apuntatzen du zerrenda batean. Orduan, sartu digote robot hau konektatuta dago gure etxeko telebista eta beste gailu guztietara, eta zertan ari da hori? Gure datuak biltzen. Big Dataren kontua aspaldiko gauza da, bazakit, pentsatzen du 7-8 urte hasi zela Erresuma Batuan lehenengo Big Data zentzuten. Orain ondorengo mailara igo gara. Ja, ari gara inteligentzia artifizialaz, robotez eta machine learning edo makina bidezko ikasketaz horrari gara zentratzen. Zeren esperientzia hori ja pertsonalizatua izan behar du. Ez da nahikoa esperientzia berdina jendearen gehiengoari eskaintzea. Eta badakit hemen ere, gauza asko ari direla egiten horren inguruan, baina gu daukagun erronka da datu gehiegi dauzkagula. Dauzkagu 11 milioi etxe, beraiek egon dira kontsumitzen gure edukiak urteetan zehar, eta ez dakigu datu horiekin zer egin. Badaude, duela 5 urte edo, hasi ziren sortzen datuen zientifikoak edo horrela deitzen direnak. Nolabait nola aztertu behar dute data hori, baina ez modu analitiko batean, nola zientifiko batean egiteko bakarrik. Baizik eta alde emozionala gehitzen zaie. Horreko astean egoen horrela egiten ari zitzaizkigun horrelako demostrazio batean. Eta erakusten zidaten nola algoritmo batzuen bidez neurtu zezaketen elkarrizketa batean zegoen emozioa. Eta nola neurtu zezaketen bezeroak nola erantzuten zuen arabera, edo ondorioztatu zezaketen edo edukia gustatzen zitzaizkion edo ilusio egiten zion proposatzen ari zitzaizkion gauza berriak. Eta orduan, hau da etorkizuna, eta orduan hemen dago orain enfoke handia, ea gauza hau nola egin ondo, ze merkatua, teknologia, gu gizakiak baino asko azkarrago doaz. Orduan, hau da zerbait, gero Euskal Herrira begira, baita komentatuko dugu, hemen ze aukera dauden. Eta beste, 3 gauza azkar komentatuko dizuet Inglaterrako merkatuko errepaso hori bukatu horretik. Buruko min batzuk edo erronka batzuk irekitzen ari den beste gauza bat belanaldi hau da, millennials deitzen diogu. 1982 eta 2004 urtean jaiotako jendea da, millennials, eta hauek espektatiba ezberdina dituzte, hauek ezi dira teknologia berrekin, telefonoekin, sare sozialetan. Eta telebista eta edukiak dagoeneko ez dituzte kontsumitzen, ziurrenek hemen gauden guztiok, agian pare batek kenduta kontsumitzen genituen bezala. Eta hor interesgarria da, adibidez, 16 eta 24 urte arteko jendeak, arazo bat sortzen hasi zen, BBC-rentzat, partirkolarkei, baina beste enpresa askoentzat baita ere, hasi ziren ikusten edukiak, BBC-ek sortutako edukiak Netflixen adibidez, edo YouTubeen, edo interneten. Eta ez zekiten BBC-ek sortutakoak zirela. Orduan horrek asoziazio hori, edukia eta edukiak sortzen dituen etxaren arteko asoziazio hori ahuldu egiten du. Audientziak jaisten dira, eta ondorioz baita ere, identitatea ahultzen hasten da. Ez dakite enpresa askok, nola mantendu erlazio zuzen hori millennial belanaldi berri honekin. Ze edukiak kontsumitzeko ez dira lehenengo joango, gu deno joango ginen telebistara edo beraien web horrira. Beste sarrera batzuk erabakitzen dituzte edo aukeratzen dituzte hori egiteko. Eta nik uste dut puntu hau oso adierazgarria dela baita ere Euskal Herrirako eta gero kontatuko dugu. Nola mantendu guri audientzien eta etxeen arteko harreman hori izatea jakina
eta jendeak ikustea edo pentsatzea egitea asoziazio motoiek eduki hau etxe honetatik dator eta beraz etxe hau ona da eta beraz berriro ere etxe honetara joango naiz. Eta hemen pare bat estatistika jartzen ditut, baina belaunaldi honen baita ezaugarri garrantzitsu bada oso irekiak daudela beraien datuak jendearekin partekatzeko. Agian gure belaunaldietan zegoen horrelako konfidantza edo zerbaitek eskatzen gintuen agian, zertarako eman barrizkio nire datu guztiak etxe honi edo zer egingo dute. Belaunaldi honek ez dauka hori ez du kuestionatzen. Eta puntu bera azaltzeko beste grafiko bat. Hau pixkat orokorragoa da, nerabeetara zabalduz, baina grafiko honetan erakusten ditut internet bidezko telebista emateko aukera guztiak, aukera garrantzitsunak Erresuma Batuan. Eta hemen ikusten duzue YouTube, nerabentzat hori da erabiltzen duten lehenengo aukera edukiak ikusterakoan. Urte askotan zehar, BBC aurretik ibili zen, Netflix baita ere oso fuerte datorrela ikusten duzue, baina hori oso garrantzitsua da. YouTubeen modelo negozioa oso ezberdina da telebista tradizionalena edo ikusentzunezko telebista tradizionalena. Eta hori ari da presioa jartzen. Baina Erresuma Batuan hau guztia entzunda ikusi duzue aipatu dut kompetentzia zein gogorra den, baita globalizazioaren ukitu hori, audientziak zer espero duten, baina kezka bakar bat daukagu, kezka badaino gehiago, baina nagusiena da Amazon da gure kezkarik handiena. Horrenik ez dugu gurera egingo salto. Amazon gehiengoak ezagutu genuen denda elektroniko bat bezala, baina orain arlo guztietan sartu da. Erresuma Batuan telebista proposizio bat daukate, telebista plataforma bat daukate, hor erakutsi dizudan bezala robotak sartu dizkigute etxean, daukate, eta gehiena garrantzitsuena dena, daukate gure informazio izugarri. Nik liburu asko erosten ditut Amazonen, erosi izan ditut betianik, eta beti egin dizkidate gomendioak, liburu erosi nahi duzu, eta ni beti oso aula naiz, beti erosten dut ez, esaten dut, erosi alde mazten duen hau ere erosi dezakezu eta. Eta hori ja bazaukaten informazio hori niri buruz. Baina orain ja badakite zer telebista eduki ikusten ditudan, erabiltzen dut beraien plataforma, telesaiak eta internet bidezko edukiak ikusteko. Gero baita ere ez dakite hemen albistea egingo zen, baina duela gutxi Whole Food estatu batutako merkatu edo denda ekologikoa erosi dute. Eta orduan horrek zer esan nahi du, ja badakitela baita ere astero zer erosketa egiten dudan, eta baita ere badakitela larunbat goizetan ara joaten naizera gosaltzera. Orduan, datu guzti horiekin, inok ez dauka bere, eta arlo guztietan, inok ez dauka bere daukaten gaitasuna, merkatuko erronka hori aurre egiteko. Baina hori gainera ez da garrantzitsuena dena da, beraiei ez zaiela inporta galtzen hastea. Ingelesez deitzen da, termina deitzen da loss leader, beraiei dirua daukate. Orduan berdin zaie inbertsio egin eta hasiratik dirua galtzen baldin badute. Garrantzitsua da lehenengoa izatea. Eta lehenengoak izaten ari dira hemen. Orduan, hau da gure Inglaterrako enpresa handien kezka handiena. Eta hau ona dator baita ere, eta dator beste merkatuetara. Eta, egin dezagon ez da oso ondo ikusten, baina hor egin nuen mapa bat Euskal Herriera salto egiteko, goazen Euskal Herriera salto egitea. Konparaketa azkar bat egingo dut, agian ez da justua edo ez da... Ezin dira hemen dauden dimentsio guztiak 20 minutuko elkarrizketa batean edo aurkezpen batean azaldu. Baina hemen badago, askotan esaten dugu, hemen ezberdina gara. Hemen guk gauza beste modu batera egite ditugu. Ezberdina gara, baina ez gara hain ezberdinak testu ingurunetan. Azken finean hau telebista da, hau irratia da, hau edukiak dira, eta hau entretenimendua da. Orduan hemen baditugu beste arazo batzuk edo beste oinarrizko tentsio batzuk, baina arlon eta hori estrapolatzea telebistara ez zaite egoki eruditzen, askotan bentsate aitzakia nahiko aula izan daiteke.
Komentatu ditut lau arlo horiek, bai merkatu audientziak, innovazioa eta esperientziak, eta egingo dut nire ikuspuntua nola dagoen Euskal Herria Erresuma Batuari begiratzerakoan. Merkatuan noski hemengoa ez da hain heldua, pixkat atzerago gaude, 2 edo 3 urte atzerago. Baina tira, ona ere aurrerapen hori badatoz. Orduan, nik hau ikusten dut aukera bezala, nun enfokatu beharko ditugun, zer gauzetan begiratu beharko genuken. Agian, nire ikuspuntua da, kanpora begiratzeko joera hori handitu egin behar dugula. Gehiago kanpora begiratu, baina kanpora begiratze hori taktikoa izateko, ez kanpora begiratu zabalean, hemen askotan badago ikerketarako eta horrela joera handia. Hori ere garrantzitsua da, baina nik uste dute badela inflexio puntu batean hemen, enfoke hori askoz taktikoagoa izan behar dela eta begiratu behar dugula zer daude 2 edo 3 gauza han funtzionatzen dutenak. Badago esaera bat inglesez, da itzulpena guztiz ondo funtzionatzen duen euskeraz, baina esaten da guk ez aldin badugu egiten guri egingo digute. Eta kontua da bai audientziak hemengoak eta hangoak berdinak dira. Hemen konektatuta gaude mundu honetan, berdin da non zauden, edukiak eskuragarri daude leku guztietan. Orduan horregatik hemen esaten dut audientziak azkarrago goatz, gurea da orain hemen zerbait egin behar dugula, gauzak beraiei eskaera bat eta estrategia batzuk definitzeko. Innovazioan, aipatzen hasi naiz hor, nire behaketatako bat da, bai hemen eta Europako beste agian lurralde txikiagoetan, badaukat esperientzia 2 urtetan egon nintzen Europar Batasuneko telebista publikoen batzorde batean. Ikusiz zein diren beraien kezkak edo erronkak. Eta askotan badago joera bat begiratzeko, ikerketan hasiko gara oso zabal, baina gauza asko egiten. Hori agian duela 10 urte hori biablea zen edo bazegoen denbora gehiago. Orain ez dago denborarik. BBC berak duela 10 urte agian beraien ikerketa arloak zituen 500-600 pertsona. Azken urtetan moztu egin dute, agian 200 pertsona dira, dinamikak aldatu egin dira. Ez dago ikerketa zentru handi bat eta horrek markatzen duela batez ere merkatuko presio komertzial guztiak ez ditu ikerketak erantzun. Orduan askoz, innovazioan guk edo nire esperientzianan enfokea oreka aldatu da startupetera eta benetan mundu mailan liderrak diren enpresa txikietan hoiekin egin partnershipak edo aliantzak. Noski oreka batean, ez, ikerketa baita garrantzitsua da arlo batzuetan, baina ez benetan egin behar baldin bada aldaketa bat, nik uste orain Euskal Herrian bezala, inflexio puntu horretan gaudenean, zerbait azkarrago behar da, erantzun handiago behar da. Pauso txiki asko egin ordez, egin ditzagun 2 edo 3 pauso, baina handiak direnak, eta benetan zentratuak eta helburu jakin batera eramaten gaituztenak. Eta azkenengoz, esperientzien inguruan, esperientziak, agian espektatibak ezberdina daude bat, ez ere, hemen agian ez da holakan bezain beste aukera hain modu egituratuan edo estrukturatuan, baina hemengo pertsona batek baita ere badauka ikusten du Amazon, ikusten du Netflix, edukiak ezberdina dira, baina hemen badago lan egin beharra han baino gehiago oraindik esperientzia horiek borobiltzen. Jakiteko zein ez ni edukien igorle bezala zein dira nire prioritate nagusiak hori ematerakoan. Orduan, hau luze hitz egitekoa da, eta gero Jaimerekin landuko dugu pixka gehiago zein diren gauza agian tangibleagoak edo zehatzagoak egin daitezkenak hemen. Baina guk hemen beste konplexutasun bat daukagu. Eta hori da, kontzientzia kulturalekin eta kulturarekin gertutasun hori mantentu egin behar da. Eta ez da mantentzea bakarrik askotan sortu egin behar da. Jendeak ez du euskara batez ere erabiliko, lehenengo aukera bezala edukiak kontsumitzerakoan, edo pentsatzerakoan zer lekutara joango naiz edukiak ikustera. Baina badago esaera bat, eta askotan erabiltzen dut hau, aurkitu dut leku askotan ibili naizenean, berdin da
zuk definitu ezakezu estrategia oso komentzigarri bat, oso estrategia koherente bat, eta eduki gauza guztiak, pauso guztiak, helburuak denak garbi. Baina askotan, kulturak estrategia hori gosaritan jaten du. Eta zer esan nahi du horrek? Kultura esan nahi dudanean, esan nahi du, baldin badago erresistentzia aldaketarako, baldin badago konformismoa, baldin badaude lan egiteko modu batzuk eta ezin direla aldatu, eta baldin badaude ezaugarri batzuk jendearengan eta hasieran egin dudan puntura joanez, jendeak ez baldin badauka nolabait motivazio hori estrategia horiek adoptatzeko berdin da. Ezingo dira aldaketa garrantzitsuak eman. Egingo dira gauza txikiak, partxeak jarriko dira bidean, gauza bat zuzentzeko, zerbait egiteko, baina hau da kezka nagusiena. Eta ez kultura bakarrik, hemen daukagu beste dimentsioa politika. Orduan, ez baldin bagara gai hemen bi gauza horiek, bai kultura eta politika ikusentzuenezkoetatik aldentzeko eta garbi edukitzeko zer lortu nahi dugun eta benetan zein diren kezka nagusiak, nik hor ikusten dut erronkarik handiena. Eta hortaz hitzen godu gero Jaimerekin pixka gehiago baita ere. Eta orduan, nire hausnarketa edo nire ondorio ora, 5 minututan edo laburtzeko, hasi aurretik pentsatuz zein diran, zein iniziatziba konkretu egin behar dugu edo zein arlo konkretu izango da gure lehentasuna. Badaude arrakastaren oinarrizko eragile batzuk. Hori berdina dira hemen, Erresuma Batuan eta beste edozein lurraldetan. Eta nik hemen 5 puntutan laburbiltzen ditut, horiek zein diren. Lehenengo, ezinbestekoa da estrategia koherente bat edukitzea. Nik honetan lan asko egin dut, BBC-en aurrera begira 10-15 urteko estrategia definitzen, orain pixkat epe motzagokoak, 2-3 urtetara. Estrategia koherentea diodanean, ez da estrategia bat bere konotazio zientifikoan edo kontzeptualean. Izan behar da, benetako estrategia aurrekontu batzuekin, lehentasun garbi batzuekin, arrisku batzuak tartean dituela. Eta guk Inglaterran deitzen diegu champions. Benetan hau aurrera bultzatuko duten jendea egon behar da. Eta hori ez da, nina ez arduraruna hau egiten duena ez. Benetan eri eman behar didazue, erantzukizuna hau egiteko aurrera bultzatzeko diruarekin aldaketak egiteko preste egon da. Eta hau izan da, egin duguna arrakasta izan duten iniziatiba guztietan. Eta naiz ari eskala handiko etxe hauetaz bakarrik hitz egiten. Zuzendarian nintzen beste enpresak 250 pertsonakoak ziren. Eta metodologia edo enfokea berdina da. Oso garbi eduki behar da, ez jakitia iritsi garela, baizik eta bide hortan goazela, eta bide horretan egon behar dela erantzukizun hori erantzuteko, baina denbora guztian. Baita ere, agian hemen Euskal Herriako erreferenteagoa den kasuetan, Eskozian lantzatu zenean galeazko kate bat, 24 orduz hango dialektuan. Benetan asko ikasi nuen hango jendearen gandik. Ikusten duzun arte etzera konturatzen benetan zer motivazioa eta nola borrokatzen zuen jendeak lortu nahi zutena lortzeko. Eta ordan badaude, adibidez edo esfortzi etxeak Galesen, ze aurrerapenak egin dituen aurrentzako edukietan. Eta hor badago beti estrategia hau edukitzea, baina esan dituena ez da pelean, gero beretan akzioekin eta aurrera egiteko hori beti izan da konsistenteki errepikatu dena proiektu guztietan. Behin estrategia hori baldin badaukagu, hurrengo mailan joaten gara enfokean un egon behar dan. Eta hor dago kontua tradizioa eta apostu berrien arteko tentsio hori, ez? Noski egongo dira testuinguru batzuk, marko batzuk, iraganetik datoztenak, eta horiek ezin dira batean hautsi, eta horrek markatzen du tradizio bat, lan egiteko modu bat. Nik uste
orain hemen Euskal Herrian, eta batzuan pentsatzen dut, beranduegi ote da, eta ez da beranduegi, baina apostu berri horiek oso enfokatuak izan behar dira. Oso enfokatuak, lehen esaten duan moduan, bentzan ere iritziz. Ez pauso txikiak norabide batean, eta ez dakigula zehazki zein den norabide hori edo zein den helmuga. Lehenengo helmuga markatuko dugu estrategia horrekin, baina gero, zein dira egin behar ditugun bi hiru gauzak benetan diferentzia bat markatuko dutenak. Zein dira bi hiru gauza horiek, gure audientziarekiko lotura hori lortuko dutenak. Baina ezberdinak izan behar dira, ez du balio zerbait aldatuko dugu edo eben aldaketa bat egingo dugu, horik ere egin behar dira. Baina askotan ikusten dut gabezi hori, lehen aipatzen duen kultura eta politikarek horrek sortzen duen tentsio horren ingurutik. Eta behin, estrategia bat baldin badaukagu, baldin badauzkagu bi edo hiru gauza egin behar ditugunak, eta hemen pluralean ari naiz, baina badaude noski enpresa batzuk, agian elkarlanean hobetu daitekeena beraien arteko dinamikak edo beraien arteko lehentasunak ezartze hori, agian sinergia gehiago egoteak enpresa guztien horien artean. Ez naiz ari hemen EITB bakarrik. EITB da eragiletako bat, eta gero daude kultura arloan, komunikabideen arloan, beste goza asko, baina azkenean zein da hor da sinergia komuna daukatena, eta nola egin behar dituztea postuak elkarrekin. Hori eginda baldin badaukagu, nire ustez edukiak eta igorlea uztartze hori benetan oinarrizkoa da hemen. Hemen, askotan nire irudipena da, jendeak edukiak euskeraz ikusten baditu edo entzutzen baditu garaipen txiki bada. Eta pozik gaude, audientziak hori esaten dute. Baina, sinesten baldin baduzue joera nundi datorren eta hemendik 2 urtera nola izango den, zer gertatuko da EITB-ren edukiak edo Euskal Herriko produktora bateko edukiak YouTubeen ikusten hasten direnean edo beste kanal batzuetan ikusten hasten direnean, eta ez dakitenean ez da EITB-tik datozela. Nola sortzen da identitatea ahultzen joango da, eta hori ezinbesteko zaigu hori fuerte mantentzea. Orduan, hemen ikusten duzu, pixka kritiko moduan nabil, baina askotan horrelako elkarrizketa konstruktibo bat sortzeko, hori da nire helburua. Audientzien ezagutzaz, hau da Big Dataren kontu guztia. Ziur nago, lan asko egiten dela audientziak ezagutzeaz, baina hau esaten dudanean ari naiz audientziak ezagutzeko modu ezberdinez. Ez da modu tradizionalean zer ikusten dugun, zein diran, zein dan xera, zein dan, nola joango gara urrengo mailara, nola erabiliko ditugu startupak, nola erabiliko dugu beste lurraldetan dagoen esperientzia, hobetzeko benetan, jakiteko zein dira, zein audientzietan enfokatu behar dugu orain daukagun problematika hau konpontzeko. Eta azkenengoz, garapena edo diferentziazioa hor innovazioaren arlo horretan, dagoeneko aipatu dut, ez daukagu ez hemen ez zinun berriro ere gurpila asmatu beharrik, pixkat atzerago goaz, orduan oportunistagoak izan gaitezen gauzak aukeratzerakoan, aliantzak egiterakoan, eta enaiz ari begira, etxe hundiei begira bakarrik. Europa mailan gauza asko egiten ari dira, batez ere EITB konparatuz zerbitzu publiko txikiagoekin, hartu dezagun, kopiatu dezagun egin dutena. Ez daukagu denbora pasatu beharrik ebaluatzen hemen zer da, baina benetan lotuz berriro beti goiko puntura, estrategia horre garbi eduki behar du, aurrekontu bat badagoela inovaziorako, baina ez aurrekontu bat albideratuko digula pauso txikia ematea, ez. Benetan, axola baldin bazaigu hau, beste modu batean egin behar dugu lana. Mila esker.